Gaurko Gobernu Kontseiluak borondatezko gizarte aurreikuspeneko erakundeen gaineko lege proiektua onartu du. Erreformak botere publikoen babesa eta kontrola arautuko ditu mota honetako erakundeen bazkideen eskubideak eta interesak babesteko. Legeak, BGAak definitu eta sailkatzen ditu lehenengoz estalitako kontingentzia eta bazkideen arteko loturaren arabera. Banakakoa, enplegukoa, elkartuak eta bereizigabeak. Era berean, aurreikuspen planak ere bazkideen arteko loturaren arabera sailkatzen dira. Banakakoak, enplegukoak eta elkartuak. Eta ekarpen eta prestazioen erregimenaren arabera. Ekarpen definitukoak, prestazio definitukoak eta mistoak. Gaur goizeko Gobernu Kontseiluak onartutako beste neurri batek gobernuak babestutako alokairura eman nahi duen bultzakadarekin lotura du. Inbertsiogile pribatu batek Eusko Jaurlaritzari gutxienez 4.000 etxebizitza babestu lagatzeko, gutxienez 20 urtetarako. Kontratu bat sinatu da. Erakunde horrek etxebizitzak erosiz edota berriak eraikiz lortuko ditu etxebizitza horiek. Neurri honekin lortu nahi dugu alde batetik 4.000 etxebizitza alokatzea eta bestetik baliabide ekonomikoak lortzea aurrerantzean ere alokairuko etxebizitza babestua politikia bultzatzeko. Hau da, estatuan honelako neurririk lehena.